egunon. Ze ondo nora etortzea izan duzulako, Bai, eta zeleku politean. Kaixo, Nora. Kaixo. Nora Arbelbide, idazle lapurtarra, gonbidatu duzu saiora Amaia. Konta iguzu zergatik? Batez ere, libruan parte hartu dulako eta oso parte garrantzitsua iruditzen zait eta interesgarria. Beak kontatzen du komunaren garaian nola zegoen hemengo iparraldeko egoera, o ze gertatzen zen edo... Bai, azkenan Edoi Etxartek proposatu zidan Gibeleko solas hori idaztea, Amaia Lasarekin, denik ezin izan nuen ez egan, naiz eta ez naizen historialaria. Baina gomidapena hartu nuen eta joan zina, goazen ikustera ez. Hene galdera zen, garai horietan komunaren ideia horrekin langile mundua zertan zen eskoalegian. Beraz, ego eskoalegia ez dut ongi ezagutzen karlistadak eta oraindik ikastekoa dut. Baina, banuen oi hartzun hori Lapurditik, bereziki ikusten ditudalarik, hainbeste karrika deitzen direnak karrika dela komunaren sarraskiaren obenduna. Gambeta, Jules Ferry eskolak badira geldi-geldia, eta Jules Ferry gora aipatzen du, nahi bauzu iruditegi frantsesak, baina azkenean ikusten zuen komunan ere bere populuaren kontra tiro egin duela ere, paso. Hori bakarrik ez, kolonialista zutsua zan, eta nahizun kultur frantsesa leku guztitara eraman. Bai, eta ordan hor hasi nintzen hori hartzunka, eta hori kolonialismoare garaian hainitzin dartu zen, eta beraz, saiatu nintzen, Louis Micheli esker beste alde hortara begiratzen, eta Napoleon III, beraz aipatu duzuena, Biarritzeko hotela, Geni, denak ze polita den, salbatu dute eskoalegia, ez bat ere. Eta beraz, oi hartzun hori ez, langilea zertan zen, eta egia da, beraz 1871an, ezen baita ezpada izan nik dakidala komuna bezalakorik Lapurdin, Basen Nafarroan edo Sibiruan, baina bai lehenago izan ziren oi hartzun batzu, eta edo zengizaz 1871 Pariseko giro hori ezen izanen 1858ko iraultza gabe. Eta beraz, ibili naiz hor tiraka eta bat tiratu dut bereziki da 1826an, ez naiz historialaria bezala irakatuko, Laburtzeko oianak biziki iturri importantak ziren garaian. Eta oionak komunak ziren, denenak ziren, eta bazen egurra moztu, animalientzat jateko lekua, eta nik dakida zenbat bide baziren hor, legeak ertsitu zuten hori. Eta beraz, hor izan ziren oldartze batzu, eta 1858ko iraultza, Europa mailako iraultza izan zenak ere bat zuen, ukan zuen hori hartzun, eta bi adibide ematen ditut bat da Donibane Garazin izan zen bat, gero atarratzen ere izan zen beste oldar bat, ezakigu gizonak emaztez mozorotuz, benik nahi dut pentsatu emazteak zirela, juri jantzia eta ikatzarekin eta beldurtu guardiak, eta egan nahi dut, bada historia hori zena baitez bada historia liburuetan aurkitzen, eta nahi nuen kondatu eta horregatik Biba Libertatea ere, bada hori, gertatzen dena da, genat beste ate bat idekidu dela eta bada ikertzeko hainitz, da 1870an iparaldetik, 70 eta piskal lehenago eta gero, odoluste ikaragarria izan zen. Hainiz joan ziren eskoalegitik, erbesteratu ziren, ez zutelako lanik edo, eta hor, nuntzen proletarioa, nuntzen langilea, joaten zen atzegira. Naiz eta hola labur bildua, behar da karikaturala dirudien, baina milaka eta milaka jene joan zen. Beraz, ez ziren oldartu beraz joan ziren. Ez horako jenderik. Ez zen jenderik, hori da. Ene ustez,